kokodrilo, tximua, arratoi txikia, tardi zuria, katu oio elefante. Ez da inor falta, ez dakit ondo esan dudan, guazen berriro astera. Kaixo lagunak, hasiko gara? Han zeuden kokodrilo, tximua, arratoi txikia, tardi zuria, katu oio elefante. Ez da inor falta, ez dakit ondo esan dudan, guazen berriro astera. Buah! Ze zaila kanta, Ba, ze erreza kanta, baina orain keinuak. Egin behar ditugu. Ea. Han zeuden kokodrilo, tximua, arratoi txikiak, tardi zuria, katu. A ber, zelan da katua? Katu, oio, elefante, ez da inor falta, ez dakit ondo esan dudan, guazen berriro astera. Hementxe gaude berriro, gure ipuintxokoan, gogoratzen duzue? Pasaden astean bota genuen asmakizuna? Niri ahaztu egin zait. Zer dela eta zer dela, ez eta ahaztu. Zer dela eta zer dela, neguan biluzik dagoena eta udaberrian, dotore ikusten dena. Eta lako zerbait, ezta? Bai, badakizu zer den, ezta? Neguan biluzik, eta udaberrian eta udan, dotore, bai, asmatu egin duzue, zuhaitzak, arbolak, gainera hemen Euskal Herrian pilo bat dugu, eta zue badakizue oianean bebai, arbolak eta zuhaitzak eta landarea daudela? Bai, landare pilo eta animalia pilo bat. Eta nik ezagutzen dut, oianetik ekarritako historia bat, eta oraintxe bertan kontatuko dizuet. Zue badakizue, oianean animaliak bizi direla, eta zenolako animaliak, esan ditugu batzuk. Han zeuden kokodrilo, tximua, arratoi txikia, tardi zuria, katu oio elefante, hipopotamoa, eta lehoia bebai bizi da hantxe. Batzuk handiak dira, eta beste batzuk txikiak dira. Eta zue badakizue danak elkarrekin bizi direla? Ba bai, danak elkarrekin bizi dira, baina duela urte pilo bat Afrikan hauze gertatu zen bat-batean, animaliek erabaki bat hartu zuten. Hemendik aurrera, banatuta biziko gara. Bai, eta banandu ziren bi taldetan. Talde batean, ugaztunak jarri ziren. Ugaztunak, gube bai, ugaztunak gara, titiak ditugulako, eta esnea hartzen dugulako. Eta beste taldean jarri ziren, egadunak. Eta gian, zuek esango didazue, bai, esaten da egaztia, ez, baina ziren egadunak, egaztiak eta beste guztiak. Adibidez, talde hartan zegoen putrea, eta bebai arranoa, baina eulia bebai. Ze euliek egoak dituzte, ezta? Ba hori, egoak zituztenak, eulia, eltxoa, erlea, zikoño, flamingoa, ze polita flamingoa, hori guztiak talde batean. Eta bestean, ugaztunak, handiak, elefantea, hipopotamoa, tigrea, eta bebai panteratxoa, eta bebai ugaztun txikiak, adibidez, untxia, arratoia, txorria, hori guztiak beste talde batean. Eta egun batean, ugaztunek esan zuten, ondo bizi garen, egin behar dugu jai bat. Eta prestatu zuetuen oso jai divertigarria. Haizue, zuek noizbait egin duzue jairen bat? Bai, ez da, eta jaietarako zenolako gauzak prestatzen ditugu.
musika egiteko tresnak prestatu zituzten, eta bebai janaria prestatu zuten, eta edateko ur freskoa jarri zuten. Bai, koloretako bombilak prestatu zituzten, hori ez baina. Eta orduan jaia hasi zenean, zenolako zarata, zenolako algara, barrak entzuten ziren, eta musika, bom. Eta orduan, bereko bazulo barruan zegoen animalia batek, zaratak entzutean esnatu zen. Eta ez etxasmatu zen animalia hori. Egunez egiten duena, eta kobazulotan bizi dena, eta beltza dena. Pasaren astean bai, ikusi genuen alakoa. Norbaitek asmatu egin du, hementxe dago behitu. Nirekin etorri da. Sagu zaharra, hantxe zegoen bereko bazuloan holan egiten dute sagu zaharrek, eta bapatean esnatu zen. Zer da hori? Eta berehala konturatu zen, jai bat zegoela. Jaiak, ze divertigarriak, eta daño joan zen egaka. Flas. Eta heldu zenean, atean jo zuen, kas, eta barrutik entzun zen, bai nor da? Eta sagu zaharrak esan zuen, ni naiz, sar naiteke? Sartu. Eta orduan sartu zen sagu zaharra egaz. Eta iguaztunek ikusi zuten, sagu zaharren egoak. Eta orduan, alaz esan, zut egoak dituzu, alde mendik hemen ugaztunak gaudeta. Esan zuen sagu zaharrak, eta jaian egon barik, alde egin behar izan zuen, triste, eta egaka. Ara, sagu zaharra, behitu. Urrengo astean, egadunek egin zuten jaia, eta gauza bera gertatu zitzaion sagu zaharrari, hantxe zegoen, bereko bazuloan, eta bapatean esatu zen, sarata, jaia, eta araño joan zen egaka. Posez, heldu zenean, atean jo zuen, kas, eta orduan esan zuten, nor da? Ni naiz, sar naiteke? Bai, sartu, eta sartu zen sagu zaharra. Egaka. Orduan danak ikusi zuten egoak zituela, baina bai konturatu ziren titiak zituela, ze sagu zaharrak bai. Ugaztunak dira. Eta las esan zioten, baina zu zer egiten ari zara hemen? Zu ugaztuna zara, beraz, alde mendik. Bai, eta orduan sagu zaharrak alde egin zuen. Jaian egon barik. Aizue, pentsatu zuen sagu zaharrak. Eta ni norekin? Horiek esan didate ez. Eta besteek ere bai. Orduan, pentsakor geratu zen sagu zaharra. Eta azkenean, ideia bat bururatu zitzaion. Badakizu zer egin zuen? Festa bat, bere festa. Eta badakizue nor gonbidatu zuen? Bere familia, bai, familia gonbidatuta. Eta lagunak, lagunak gonbidatuta, baina bai, gonbidatu zituen ugaztunak eta egadun guztiak. Alase jarri zuen gonbidapenean, arratsaldean, 5:00 nireko bazuloan jaia, etorri eta ondo pasau. Danak heldu ziren, alde batetik ugaztunak, la, beste aldetik egadunak, li, eta han, topo egitean, harrituta geratu ziren, zer egiten ari zarete zuek hemen, eta zuek hemen? Baina orduan irten zen sagu zaharra, eta las esan ziren, lagunak, sartu barrura, jaia hasiko data! Eta danak sartu ziren, eta oso jai divertigarria izan zen, denetarik jan egin zuten, ur freskoa edan dantza egin zuten, eta musika, eta hori zen jairik divertigarriena, sagu zaharrak denontzat antolatu zuena, eta handik aurrera erabaki bat hartu zuten, berriro elkarrekin biziko gara, eta alas izan da,
Horrezegatik guk oianean alase ezagutzen ditugu animaliak danak elkarrekin eta pozik. Sagu zaharrari eskerrik asko Sagu zahartxo, ez horregatik? Historio hau Afrikatik dator. Bai, Sudanen kontatu zuen mutil batek, gero beste pertsona batek liburu batean idatzi, eta onaino heldu zen, nik gorde dut hemen nire buruan, zuei kontatzeko. Baina orain, aholku bat, beitu, aurkitu dut oso liburu polit bat, zuek batzuk badakizue irakurtzen, ezta? Eta beste batzuk, asko sobeto irakurtzen duzue. Hementxe daukagu, 7 urtetik gorakoentzat liburu hau. Jirafa, pelikanoa eta tximinoa, Roald Dahl. Eta oso liburu divertigarria da. Joan zaitezte liburutegira, aurkitzen duzuen. Edo gian beste bat egongo da, Roald Dahlek egindakoa. Oso liburu onak dira. Aizue, onaino heldu gara, baina datorren astean berriro hemen egongo. Eta badekot beste asmakizun bat botatzeko. Ea, ondo entzun, ondo entzun. Badakizein. Zuria eta borobila gaueko eguzkia. Toma. Zuria eta borobila gaueko eguzkia. Pentsatu egin behar duzu apur bet. Ez du zerikusirik oianarekin, hori pizta. Oiana! Hansel den kokodrilo tximua, arratoi txikia tardi zuria, katu, nola zen? Katu, oio, elefante, ez da inor falta, ez dakit ondo esan dudan guazen berriro aztera.